Arratsaldeon guztioi, Plateruenera etortzeko zortea izan duzuenoi eta baita streaming bidez jarraitzen gaituzuenoi ere, hemen jarraitzen dugu Durangoko azokan ahotsenean eta oraingoan 1000 modu taldeko kideak etorri zaizkigu Oñatitik eta beren lan berria aurkeztera datoz. Absurdoaren paradisua, okerrez banaiz. Eta, egoera ari gara ez, ze zaila dagon eta ze gauza txarrak berehala ateratzen zaizkigu, baina itxialdiak ere izanen zituen alde onak, eta horietako bat da, hortik ere sortu direla kantua, kasu honetan, ezta? Eta zuen kasua hori da, ez? Horra aurkitu zenuten argiuneren bat itxialdi hortan? Beti dau argizpi bat, ez? Gauza denetan. Eta gure hasierako ideia zen diskaia ekainan kaleratzea, etzan momentua, baina bai aprotxatu kanta gehiago egiteko eta momentuz behintzat igual epe bat zatara eta gero gerokuak. Baina bai behintzat nahiko guzta oparo egin dugu eta bai. Orain tokatzen da, ez, holtzara igo eta uzta hori zabaltzea eta konpartitzea guztiekin eta, zuek bakizue Durangoko azoka webgune hortan daukazuela salgai eta gozatu eta ospatu. Eskerrik asko.
Bainoen artean ora ez da txoria bainitzen nega Begoen moztutako aize hotza Itxatxi egindan igar Zauden ez dakit eta beldu naiz Behar zaitut eta onduan Zergatik zertarako zeren bila Noiz eta nora zera joan Zergatik Ikusaitzake bakarrik Zergatik Gezurrezko ametxetatik Ametxetan aizela Nigan aurbiltzen zera maiz Goizeko argitan begiak Irekitzeko beldur naiz Zergatik Ikusaitzake bakarrik Zergatik Gezurrezko ametxetatik Ikusaitzake bakarrik Gezurrezko Maili, Gabon Durango. Ze moduz, garai zaiak hemen egoteko bebai, eta diska bat ateratzeko bebai, Baina, bueno, tira, erabaki ben kaleratzia, eta aurrera matia, kultura be ezin jau gelditu,
Eta hemen gauz, plazer bat, hemen egotia gainalako leku baten, ohore bat, eta hoxe espero dut asko gozatzea. Izan gara komunikazioaren aroa.
Eskerrik asko. Badauz kanta batzuk, zentzua segunetan nondik entzuten dituzun, ziero aldatzen dela. Hau da kasua. Zugabe izan, berez adikzioi buruzko kanta bada, baina amodiozko kanta bat izan leke. Toksikoa, akaso, baina izan leke. Bakoitzak bere ganatu egiten dau kantak. Gauero izaran artian, zutaz blai ilusio utxaletan. Beldur barik ametzetan azken, norazean abizu gabean. Baina gaua maitzia, izarren atzen azu gabe izan da. Akordioari esatzen da, norazean nabizu gabe zure garri nahi. Kontrasanez beteta, egaldi askea zena orain kartzelara. Burua guztiz galduta, zumenen eromena nire zuntxipena. Zugabe ezin dut jazan bizitza, zurekin gertu daukat heriotza. Zugabe zer nahi da, totzen hauen arnasa, minaren morroi egin hauen pozoia da. Gaztetan, menderatzen hauen lakuan, Oaren jaben nintzela ustetan, eskanaka zango zara nire zainetan. Zorian utzi nauzunar ezulontan. Zugabe ezin dut jazan bizitza, zurekin gertu daukat heriotza. Zugabe zer nahi da, ez dute txiko sekula, lortuko dut infernutik irtetea da. Eskerrik asko. Maili gurekin da berriz be. Hau da ne ondasun guztia. Egora saietan Joseba Zerrinendiak idatzi zuen olerki hau eta oso aproposa emuten daudala olako egora batendako.
guztia, bakardade eta isiltasuna, hau da ene jabego, bakar bakarra. Jostorratzer doildu aldian, Eiori gabeko begirada bat, zafrada garraz bat bihotzian, eta hauxe da nik dudan lehen dena. Bukatzeko ordua da, Isa, azkenengo kantuako horrian. Eta absurdoaren paradisua dauka izena, nahiko gora absurdua dan, hau. Esan dakoa ohore bat, eskerrik asko benetan etortzearren, eskerrik asko be etxetik zauzinen dako ere, plazer bat izan da guretako hemen egotia. Hau da gure lehen kontzertua, elektrikoan. Eta, inoiz ez geben espero olako leku mitiko baten egitea, olako baldintzetan egitea. Beraz, benetan, eskerrik asko, espero dute gehiago elkarri ikustia, eta kultura jarraitu zela seguru dalako.
Eskerrik asko.